dago. Maratoirik inoiz ez gaupasarik ere ez. Zatoz Euskaltelera eta orain Netflix eta Prime ere emango dizkizugu. Haze gogoa inoiz erabiliko ez duzun hurrengoa zer den jakiteko. Euskaltel. Zer nahi duzu bihar? Gaur goizean Gasteizen Arabako kampusean Euskal Herriko Unibertsitateko ikasturteari hasiera emateko ekitaldia izan da. Bertan Inigo Urkullu lehendakariak eta sailburuek hartu dute parte, era berean, LAB, Steilas, Comisiones Obreras eta ELA sindikatuek kontzentrazio antolatu dute. Egoeraren aurrean zuzendaritza taldeari eta Eusko Jaurlaritzako arduradunei egoera horiek aldatzeko neurriak har ditzaten eskatu dute. EHUn dauden prekarizazio eta diskriminazio egoerak salatu dituzte bertan eta EHUrako finantzazio handiagoa ere eskatu dute. Izan ere, EHUko irakasle ikertzaile kolektiboko langile askoren lan egoerak oso kritikoak dira eta TKC arloko langileen prekaritate mailara izugarria da. Azaldu dutenez, lanaldi partzialean jarduten duten irakasleen kopurua handituz, jardunaldi osoko irakasle baten herena kobratuz, alegia 800 eurotik berako soldata dute. Bestalde ordezkatu eta estali gabeko kreditu kopuruak handituz irakasle guztien irakaskuntza sama ere goruntza egin du. Hori dela eta ikasturteari hasiera emateko ekitaldian sindikatuek mobilizazioa egin dute. Eguerdion guztioi 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Gaurkoan Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleen mobilizazioak izpide. LAB, ELA, Steilas eta Comisiones Obreras sindikatuak bildu dira ordezkapen politika berriaren aurka. Euskal Herriko Unibertsitatean uslo dela eta ordezkapen politika berria ezarri dute eta sindikatuek salatu dutenez ondorio larriak ekarriko ditu. Besteak beste kritikatu dute irakasleek lanaldi partzialak jardungo dituztela eta lanak antolaketa zailduko duela. Hori dela eta ikasturteari hasiera emateko ekitaldian sindikatuek mobilizazioa egin dute. Arabako kampusean eta bertan izan da Nerea García. LAB, ELA, Steilas eta Comisiones Obreras sindikatuek salatu dutenez ordezkapen politika berriak ondorio larriak ekarriko ditu. Izan ere, EHUk erabaki du uslo dela eta arduraldi osoko irakasle ikertzaileen ordezkoak lanaldi partzialekoak izatea. Hori dela eta sindikatuak bildu dira Gasteizko kampusean euren aldarrikapenak kaleratzeko. Orduan, Euskal Herriko Unibertsitatean ordezkapen sistema guztiz prekarioa da, egoera jasanezina bilakatzen ari da. Orain arte egoera partzialean zeuden pertsonek larriki jasan dute prekarizazio hau, baina gaur egun handitzen ari da prekarizazio kopurua. Ez doalako bakarrik beraien lan baldintzen kaltetan, baizik eta unibertsitate osoaren kaltetan. Azken batean, prekarizatuen ordaina izango da beste irakasleok egin beharko dugun aparteko lana, eta baita ere desoreka importanteak lanaren antolamenduan zaie. Honi gehitu behar zaio aurretik estrukturalak diren arazo batzuk baditugula unibertsitatean. Aurreko kurtsoetan salatu izan dugu, finantzak eta falta honek eragiten duela gure unibertsitate publikoan murrizketa anitzak ematea. Hezkuntzarekin lotutea Euskalgintzaren Kontseiluak eta Hezkuntza Komunitateko eragile nagusiek euskarazko eredu orokor inklusiboa eskatu dute. Hezkuntza legean euskara gehiago egotearen alde sinadurak bilduko dituzte eta sailburuak legebiltzar taldeei helaraziko dizkieten hainbat hart ditzaten. Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak azpimarratu du sinadura bilketaren bidez Eusko Legebiltzarkidei eskatu nahi dietela hezkuntza legeak euskara eta euskal kultura ardatz izan ditzala. Hezkuntzak euskara gehiago behar du. Lema honekin sinadura bilketa abiatu dugu Araba, Bizkai eta Gipuzkoan Euskalgintzaren Kontseilutik. Euskara izan dadin hezkuntza sistemako hizkuntza normalizatua. Une honetan, Eusko Legebiltzarrean hezkuntza lege berria eztabaidatzen ari dira eta arduradun politikoei eskaera zehatza zuzendu nahi diegu. Euskara eta euskal kultura izan daitezela legearen ardatz.
Araba, Bizkai eta Gipuzkoan eztabaidaren erdigunera etorri da atzera ere hezkuntza lege berria. Mintzagai izan dute jada agintari eta politikariek. Eta Eusko Legebiltzarrean testu horren eztabaida abiatuko da berriro datozen egunetan. Abagune hau baliatu nahi du Euskalgintzaren Kontseiluak lege horrek euskara gehiago izan dezan bermatu nahi duen sinadura bilketa abiatzeko. Izan ere, hezkuntza sistema funtsezko elementua da gutxitutako hizkuntza baten normalizazio prozesuan. Transmisioa bermatzeko bidea da, belaunaldi berriei euskara ematekoa. Laburbilduz, euskararen normalizazioan egiten den urrats bakoitza, urrats bat da demokrazian sakontzeko. Eta hizkuntzak hizpide izanik, Frantziak uko egin dio hizkuntza gutxituen Europako ituna berresteari beste behin. Lauren Bonitzetan ez da eragozten Frantziak hizkuntza gutxituen irakaskuntza eta sustapena bultzatzen jarraitzea. Frantziaren ondare kulturalak baitira. Hori ohiko diskurtsoa erabiltzea leporatu dio Alsazia elebiduna federazioko kideak. Merci à tous, mesdames les sénatrices et messieurs les sénateurs. On va dire. Eta azpiegituren bueltan badira hainbat albiste, Gipuzkoarantz egingo dugu orain, Udane Arbeo lankidearekin bat egiteko. Donostian zaude, eguerdion, Udane? Eguerdion guztioi. Bada, beste gorabehera bat izan da abiadura handiko trenaren inguruan. Frantziako estatuko ingurumen agintaritza da duela egun gutxi bildu zen eta esan zuen ez duela baloratuko Bordeleta Tolosa artean egin nahi den linea berriaren bideragarritasuna. Hego-mendebaldeko trenbide plan handia delakoak izango lukeen inpaktua jasotzen duen txostena zaharkitua dagoela iritzita eta 2014ko txosten hori ez duela baloratuko eguneratua izan arte. Horrek aldu eraginik Euskal Herrian egiten ari diren azpiegiturekin? Bai, bete-betean Bordeleko zatiak Euskal Herrikoari eragiten dio hain justu EAEko HTaren zatiari, izan ere Frantziako Bordele Tolosa linearen abiadura handiko trenaren zati horren eraikuntza 2024an abiatu beharko litzateke, 2032an martxa nahi baitute. Baina horretarako ingurumen agintaritzak bideragarritasuna onartu behar du, eta duela egun gutxi elkartu ziren, eta berak adierazi zuen ez zuela baloraziorik egingo, HTak ingurumenean izango lituzken eragina jasotzen dituen txostena, zaharkitua baitago 2014ko txostena baita, eta hori eguneratu arte ez duela bideragarritasun hori onartuko. Hori hala, atzerapenak aurre ikusten dira, gogoratu behar dugu Urkulluk Gipuzkoa eta Lapurdi 2052ko lotuta nahi dituela, baina atzerapenak aurre ikusten dira. Balazta sakatuta doaz abiadura handiko trenarekin, aurrera egin nahi eta ezina. Frantziako estatuko ingurumen agintaritza joan den astean bildu zen HTaren inguruan hitz egiteko. Bordeletik Tolosara joango den linea baloratzeko alde batetik eta Tolosa eta Akize batuko dituen linea zaritzeko bestetik. Baina ezin izan zuen abiadura handiko linea berriari buruzko baloraziorik egin ingurumen txostena zaharkitua dagoela iritzita. Horrek Euskal Herriarekin bat egingo lukeen lineari eragiten dio, hain justu Frantziako agintariek egindako kalkuluen arabera, 2 hamarkada barru Euskal Herriko atelakoarekin bat egingo lukeenari. Halaxe jakinarazi du Maite Ubiriak kazetariak naizen argitaratutako artikuluan.
Ingurumen agintaritzak azaldu du proiektua aztertzeko aukeratutako perimetroa edozein dela ere, bai linea berriak Tolosatik iparraldera izango duen eragin zehatza, bai hego-ekialdeko trenbide plan handia, oro har ingurumena babesteko kodean agertzen diren hainbat gairi buruz jasotako erantzunak zaharkituta edo osatu gabe daudela. 2014an aurkeztutako txostenetik ingurumen araudiaren arloan izan den bilakaera eguneratu gabe dagoela. Duela ia hamarkada bateko adierazpen horretan ingurumen agintaritza gogorarazi zuen kontuan hartu behartzela euskal paisaiaren balio nabarmena, bere haranekin eta lurraldean sakabanotutako habitat girotuarekin. Eta konpentsazioak aurreikusi bartzirela 600 hektarea baso suntsitzeko, lehendik zegoen linearen ordezko trazadura bat egiteko. Horrela gobernu erakundeako hartarazi du ezingo duela baloraziorik egin eguneratutako txosten hori aurkezten ez zaion bitartean. Txosten horrek hainbat gairi erantzun beharko lieke. Hala nola lurraldearen artifizializazioari berotegi efektua eragiten duten gasen isuriei eta trenbideak naturgunetan lotzeko proiektuaren beste inpaktu batzuei. Ildo horretan txostena eguneratu gabe izatea eragozpen bada abiadura handiko trenaren proiektuarekin jarraitzeko orduan. Bordele-Tolosa linearen eraikuntza 2024an abiatu beharko litzateke, 2022an martxan jartzeko. Baina martxa honetan ez dira puntual hasiko. Zaldibarko auziari helduko diogu. Jaurlaritzaren gobernu kontseilu ostean Tapiak izpide izan du fiskaltzak Zaldibarri buruz Jaurlaritzari eskatutakoa garaiz bidaltzen ari direla, zer gehiago dakigu honen inguruan? Bai, Arantxa Tapia ingurumen sailburua ziurtatu duenez, bere sailak ez du jaso inoiz kexarik Zaldibarko zabortegiaren Luiziari lotutako informazioa fiskaltzari helarazterako orduan, eta beraz, atzerapen horien inguruko xehetasun horiek gezurtatu ditu, eta gai honetan gardentasun osoz eta lankidetzarako borondatez jokatzen ari direla adierazi du Tapiak, beti garaiz eta behar bezala. Gogoratu behar dugu Zaldibarko auzia oraindik irekita dagoela, izan ere Durangoko lehenengo instrukzio auzitegia Zaldibarko Berte Recycling arduraduna ikertzen ari da eta beste zenbait ordezkari ere ikertzen ari da oraindik, eta beraz itxita ez barkatu, irekita jarraitzen du. Aurreko ekainean ziren deklaratzekoak epaitegian, baina bertan bera gelditu zen, eta beraz oraindik irekita jarraitzen du, ikusi beharko da zer nora eramaten duen. Tanto desde la Agencia Vasca del Agua, desde URA, como desde la Viceconsejería de Medio Ambiente, se remiten y se siguen remitiendo toda la información que se solicita desde Fiscalía en tiempo y forma. Nunca hemos tenido una queja dado como consecuencia de que hayamos remitido algo tarde, todo lo contrario. Bestalde, zuzeu Donostian zaude, haizearen orraziaren tenisaren eta laperlaren emakitak iraungita daude eta ez dago luzapenik aurre ikusita. Honen aurrean udalak zein jarrera hartu du? Bai, Donostiako udalak Espainiako gobernuari eskatu dio kostaldeko emakiden lizentzien luzapenak onartzeko, izan ere haizearen orraziaren ondarretako tenisaren hemen atzan dugun udal kirol instalazioaren eta laperlaren emakidak iraungita dauden 2018 geroztik, eta ez dago luzapenik aurre ikusita. Horren bestez, 2 errekurtso jarriko ditu udalak, Auzitegi Nazionaleko administrazioarekiko auzien salan, eremu horiek okupatu eta aprobetxatzeko lizentzien ezoiko luzapenaren eskaera ustez ezetxi izanaren aurka. Gauzak horrela, laperlaren edota hemen atzean daukagun tenis kiroldegiaren etorkizuna kolokan dago. Entzun dezagun Eneko Goia, Donostiako alkatea. Bi kontzesio hauek aurreko mende hasierakoak dira eta 2018 urtean iraungi egin ziren. Udadetxeak prorroga eskatu zuen, bertan ematen diren erabilerak mantendua izateko, eta kostasetik adierazi zitzaigun ez zute da prorroga hori onartuko, eta kontzesio berria eskatu behar genduela. Zer gertatzen da kontzesio berria eskatu ezkero? Gaur egun leku horietan dauden hainbat erabilera zadantzan jartzen direla, zadantzan baino gehiago. Ondo da, Udane, bada informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa. Eskerrik asko, eta hurrengo arte. Eskerrik asko zuei.
Iruñarantz egingo dugu orain bestelako gai bati heltzeko. Izan ere 2016ko San Ferminetan 18 urteko emakume bat bortxatu zuten 5 gizonetako bati ezarritako kartzela zigorra 15 urtetik 14 urtera murriztu du Nafarroako Auzitegi Nagusiak. Soilik baietz da baietz legea aplikatuta. Epaileetako bat izan da, ez da ados agertu eta gorenaren helegitea jar dakioke erabakiari. Iruñean baita politika gaietan, bigarrenez hautatu dute David Iruñerriko mankomunitateko lehendakari izateko, 4 indarrek dute gehiengo osoa mankomunitateko batzorde orokorrean eta gobernu ituna zeinatu dute 4ek, EH Bilduk, Independenteek, Geroa Baik eta Zurekin Nafarroak. Gobernu talde bat osatu dute agintaldiko politikak eta ildo nagusiak adosteko eta programa akordioak hondakinen tratamendurako planta berria eta garraio publikoa lehenesten ditu. Euskal Herritik Katalunian jada izan da astelehenean horren bueltako datuak atera eta aztertu dituzte adinari dagokionez gazteen artean aldaketa somatu dela azpimarratu dute. Izan ere 2015 eta 16ko datuek diotenez 18 eta 24 urte bitarteko gazteek independentziaren aldekoak ziren gehienak 49%. Halaber, azken datuek diote independentismoak boto emaile gazteen artean duela babes txikien 7% injustu. Directa! Ni un pas enrere! Contra el feixisme! Acció directa! Llegir! Ni un pas enrere! Contra el feixisme! Acció anticapitalistes! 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 Nazioartean, bestalde Osloko akordioak izpide, duela 20 urte sinatu zuten Etxe Zurian palestinarrek eta israeldarrek Osloko akordioa, baina akordioak ez du bakea ekarri Palestinara. Bada denborak ematen duen perspektiba ikusita, uste orokorra da Osloko akordioek Palestina askatzeko erakundearen ahultasuna bilatu zutela Israelen alde egiteko.
Honekin kultura arlora salto, Koldo dugu kameraren beste aldean, eguerdion. Eguerdion. Tira, basteko, konta iguzu, Koldo, bihar hasiko da musika zuzenean saioaren 7. edizioan, nondik ibili zara biharko saioaren grabaketetan, norekin? Halaxe da, bihar abiatuko dugu musika zuzenean telebista saioaren denboraldi berria, 7. eta urtengorako ere eduki importanteak eta guapoak ditugu. Biharko saioan Feline taldea ezagutuko dugu eta horretarako Gernikara egin genuen bidai. Bai, Feline taldea dugu gaur biharko musika zuzenean. Zein litzateke taldearen perspektibari deskribapenik onena? Feline taldea Gernikan sortzen da, Iparragirre rock elkarteko entxego lokaletan, eta esan daiteke musika estenako zakurzaharrek osatutako taldea dela, ez? Taldekide guztiek beste banda batzutan eritutakoak dira, eta bide horretan musika talde bat sortzerako unean askoz ere erresagoa izaten daia aurretik musika tresnak menperatuta. Feline taldea rock giroetan dator, rockaren barnean oso paleta ezberdinak erabiltzen dituzte, batzuek glam rocka ditu izan diote taldearen jardunari, rock and rolla ere badu, musika azkarra egiten dute ere, eta esan daiteke ez dela kokatzen eremu bakar batean, rockaren barnean, hainbat eremu zapaltzen bai bituzte. Bai, eta orain zer darabilte esku artean, diskaren bat edo? Bai, halaxe da, 2. iraupen luzeko diskoa kreatu berri dute, Jantzu izena darama, eta diskorren inguruan arituko gara bueltaka elkarrizketa honetan zehar. Esan bezala taldearen 2. iraupen luzeko diskoa da, 25 minutu irauten duen diskoa da, eta hori izan da elkarrizketa egiteko aitzakia. Eta 2. diska honetan zein hizkuntzatan aritzen dira orokorrean edo? Garapen bat egon da, taldean, lehengo diskoan inglesa zen nagusi eta euskarazko kantu pare bat agertzen ziren, eta diskonetako 6 kantuetan euskara da nagusi, euskara sortu dituzte kantu guztiak, eta euskara izango da diskonetako ardatz nagusia. Taldekideen esanetan, konturatu ziren, euskara zabestutako kantak arrakasta, behintzat azeptazio gehiago izaten zutela zuzeneko emanaldietan, eta naturalki sortu dituzte kantuak euskeraz disko berri honetarako. Taldearen beste aldare bat da, inglesez ere ondo moldatzen dira, zuzeneko kantu zerrendan bi kantuerak alderatuko dituzte, joko dituzte, baina disko honetan esan bezala euskara da hizkuntza nagusia. Ondo da, Koldo, hemen utzi behar dugu konexioa gaurkoz, eskerrik asko eta hurrengo artea. Eskerrik asko zuei. Kulturan jarraiki, zinemaldiak ere badu zerezana izan ere uko egin dio Urrutiko etxeari buruzko dokumentalak eantzeari ikusi. Entonces, insisto, yo creo que las películas hay que verlas y después hay que opinar. Jamás, mientras yo sea director del festival, vamos a blanquear al terrorismo y los asesinatos de ETA. Es decir, que nadie tenga dudas que la película no es eso. Eso es un documento muy interesante. ETA acabó hace muchos años y creo que es importante, y luego me da igual decirlo, luego me van a manipular las palabras como ya están haciendo en la web. No hay nada que justifique a ETA, pero hay cosas que explican a ETA. Las cosas no pasan porque sí. Eta honekin iritsi da gurean gaur magazineko lehen atalaren bukaera eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko Aiara Deurreta kazetariaren eskutik. Laster gara bueltan albiste gehiagorekin. Right after night
¡Claqueta! ¡Grabando! Anso, vete de aquí, por favor. Amabiterdiak dira eta horregatik elkarrizta nagusiari ekiteko unea iritsi da eta gaurkoan gurekin ditugu emakumeekin elkarteko bikide, batetik Izaskun Ramaz elkarteko presidentea eta bestetik Lucia Bonilla talde eragileko kidea. Bueno, hasteko eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei. Bueno, irabazirik gabeko eta ikuspegi feminista duen elkartea da emakumeekin, 10 urte bete ditu berriki, nola joan da ibilbidea? Bueno, ibilbidea gogorra izan da. Orain dela 10 urte 5 pasai emakume ekintzaile batu ziren eta elkartea sortu zuten, beste emakume batzuei laguntzeko. Eta, azkenean elkarte bat aurrera eramatea lan handia da. Eta, orduan hasi gara asko. Orain 150 bazkide gara, baina, atzerantz begiratzen badugu, gauza pilo bat egin ditugu, eta, lana polita da. Lan handia egin duzu 10 urte hauetan, eta helburu batekin abiatu zenuten proiektu hau, elkarte hau, zein da zehazki emakumeekin elkartearen helburua? Batez ere, generoaren aldetik ikusten diren ezberdintasunak. Ez dalako gauza bera ekintzailetzan sartzea gizona bazara edo emakumea bazara. Orduan gure aldetik ikustarazi ezberdintasun horiek eta emakumeak ahalduntzea. Izan ere ekintzailetan emakumeak ikusgai ez egotea eta emakumezko ekintzaile erreferentziarik ez izateak eragindako kezka bat dela eta sortu zenuten okertzen ez baldin banaiz elkartea, ezta? Bai, horretan ere, importantea dela beste emakume batzuen referentziak izatea eta beste eredu motak ere izatea. Azkenean ekintzailetzan edo enpresa bat sortzen duzunean badirudi ibilbide berdina eraman behar duzula, guztiontzat dagoela eredu berdina eta aniztasun handia dago, orduan hori ere ikustaraztea garrantzitsua da. Ekintzailetzan egun genero arrakala badago eta horregatik ezinbestekoa da baita ere sareak sortzea, ezta? Eta sare hori sortzen du emakumeekinek. Bai, eta nik uste dut dela gauzariko berena, ez? Askotan gure eredua edo gure strukturak txikiagoak izaten dira gehienetan, orduan sarearen aukera izatea indarra ematen dizu. Eta gure arteko elkarreko lana egin dezakegu, beste erabaten moldatu, bakarkean egitea baino, jakitea erreferentzi ezberdinak dituzula eta lagunak dituzula.
Elkarteak emakumeak laguntzen ditu, sarea sortzen du. Izan ere, egun emakume eta gizonen artean, ekintzaileen artean, alde handia dago? Bai, guk uste dugu ezberdintasunak daudela. Gainera, egia da, pasadan urtean, manifestu bat aurkeztu genuela, datu batzuk hausnartzeko, uste dugu bereziki soldatarrakala handia dagoela, eta datu hori ez dakigu zein den, susmatzen dugu ezberdintasun handia dagoela, baina hori eskatu genuen datu horiek ere begiratzea eta hausnartzea gero ekintza zehatzak edo neurri zehatzak bideratzeko, ezta. Baina guk nahiko gauza batzuk ditugu identifikatuta gure prozesuan, ezta, enpresa sortzeko prozesuan. Ze gainera zuek ohartarazi duzue egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gaur-gaurkoz ez dagoela ekintzaileetan genero ezberdintasuna neurtzen duen inolako dokumenturik. Bada? Bai, bada. Behatoki bat daukagu hemen Euskadin, eta GEM informea egiten da urtero, edo bi urtero, nik uste dut urtero egiten dela, eta hor genero ezberdintasunak neurtzen dira. Eta gainera, datuak esaten dute emakumezkoek eta gizonezkoek iaia parekidean daudela enpresak sortzerako orduan. Baina egia da, hori beste datu batzuk behar ditugula errealitatea edo mapa osoa ikusteko. Adibidez soldata. Hori, zehazki zeintzuk diren, hori ezinbestekoak diren datu horiek edo. Bai, jakitea gizonezkoek zenbat kobratzen duten eta emakumezkoek zenbat garrantzitsua da. Ez da gauza bera, bai, ekintzaietan sartzen gara, baina gero, bai, beste enplegutan ikusten dugun bezala, ekintzaietan ere badago alde hori. Orduan neurtu behar da, gero beste neurri batzuk hartzeko eta emakumei beste laguntza batzuk emateko. Neurtzen bada, baina gabezi batzuk ditu, eta zehazki horregatik joan zineten legebiltzarrera eskari horrekin, eta ez eskari horrekin bakarrik, baizik eta zaintzari eta laguntza publikoari lotuta ere eskariak egin zenizkioten legebiltzarrari. Bai, beste eskaera izan zen diru laguntzen arloan, ze uste dugu bideratzen duten laguntzak askotan gako bat dutela, ze azkenean Europatik etortzen diren dirua edo beste erakundetik, azkenean gure strukturak Luziak aipatu duen bezala, txikiagoak dira. Orduan batzutan, bete behar dituzun hori gauzak ez dakit, adibidez, 10 lanpostu baino gehiago eduki behar duzu. Eta guk ez gaude, askotan. Orduan, azkenean diru laguntzen kanpotik eratzen zara, eta orduan beste proiektuak edo ez dakit, beste gauzak egiteko edo hasteko edo ez dakit, geratzen zara portxo bat hor kanpoan. Eta laguntza horien kanpo gelditzearen adierazlea bada Europako Next Generation funtsetatik kanpo gelditzen ari direla emakumeak zelatu zenuten, ezta? Hori adibide bat izan zen, hori neurtu behar da. Adibide bat da, ze azkenean Next Generation hori fondoak eta diru asko sartu zuten, orduan, adibide bat jarri genuen. Baina, diru laguntzak orokorrean neurtzea edo begiratzea behintzat, zen nortzuk hartzen duten hori, dirua. Lehen aipatu duzu emakume eta gizonen arteko genero arrakala handirik ez dagoela edo nahiko parakideak direla, baina zein da ekintzailetzan emakumeen perfila? Lehen esan bezala struktura txikiagoak gehienetan diru gutxiagorekin hasten gara. Nik uste dut arrisku gutxiago ere hartzen ditugula, ez dakit beldurra edo daukagun edo
edo ziurragoak garela, ez? Eta bai aipatuko nuke, gero gure arteko lana, naizta enpresa txikiagoak izan, gero gure joera dela laguntza eskatzea edo elkartzea beste ekintzaile batzuekin proiektu handiagoetara joateko, ez? Edo sortzeko hori, ekintzaile ezberdinekin. Eta, bueno, ezberdintasun gehiago... Nik uste dut ere hori emakumeen artean eskuzabaltasuna ematen dela gehiago. Orduan, lan egiteko olako hori taldean edo sarean nahiko ohikoa izaten da. Aizpatasuna beraz badago mundu honetan, eta gero bestetik sektore teknikoetan eta industrialetan ere emakumeen ordezkaritza txikiagoa da, parekidea da? Txikiagoa da, baina arlo guztietan ikusten dugun bezala, erreferentzi falta hori ikusten da. Orduan, beti errazagoa da ikustea zaintzetako enpresak edo emakumekin harremantzea perfil teknikoagoak direnak, baina erreferentzi falta, uste dut dela. Bai, gu saiatzen gara ere, erreferenteak ikustarazten eta eramaten. Badakoagu beste programa bat, beste herri batzuetatik etortzen direnak, eta, hori, urrengo belaunaldiak, beste referente batzuk izateko eta hori, arrakala hori gutxitzeko. Enpresa bat sortzerako orduan, ezinbestekoa da dirua, hori argita garbi dago. Finantziazioa eskatzerako orduan, emakumeek arazo gehiago dituzte? Diru gutxiagorekin hasten gara. Hori normalean, hori datuen arabera, uste dut gizonek 26.000-arekin hasten dira, hori bataz bestekoa dena, eta emakumezkoek 16.000. Orduan, normalean, diru gutxiagorekin hasten dugu proiektuak edo enpresak. Lehen aipatu dugu, emakumeen enpresak edo apur bat txikiagoak direla, gero emakumeen artean oso orokorra dela sare bat lortzea edo ehuntzea, ez da? Emakumeen ekiteko modua orduan ezberdina dela esango genezake? Nik uste baietz. Gaina proiektuak ere ezberdintzen dira, nik esango nuke gizarte komponente bat dutelako, ez? Gehienetan proiektuak dira edo eraldatzeko edo laguntzeko beste ikuspuntu bat dugu. Hori patriarkadotik etorriko da, suposatzen dut. Ezi garela zaintzarekin, eta orduan gure ekimenean sartzerakoan, uste dut ikuspuntu hori daukagula, eta naiz eta ez izan gure lehenengo ekintza zaintza, hor daukagu, zeo zer, ez? Bultzatzen gaituela proiektu horietara jotzen. Esango nuke. Ez beti, baina askotan ematen da. Bai, azkenean emakume gizartean ez digute ekimena izateko eta holako gauzak aurrera eramateko. Orduan gero hori ere eragin egiten du autokonfiantzan, ez? Eta gero zure enpresan salmenta jarduerak egiterakoan hori ere eragina dauka. Ze azkenean beldurrak eta holako gauzak ere izaten dira. Horregatik, besteak beste beharrezkoak, ezinbestekoak dira erreferente horiek, ez da? Lehen aipatzen zenituzten erreferente horiek. Egun ekimenek, emakume ekinek, 150 bazkide inguru ditu, zer eskaintzen diezu bazkide horiei? Egiten ditugu hori, identifikatuta ditugun gauzak lantzen ditugu. Topaketak, tailerrak, formakuntzak, programak.
Orduan, normalean entzuten ditugu ere haien eskaerak, eta beste perspektiba batekin saiatzen gara gauzak diseinatzen eta programak eta holan antolatzen. Egia esan da, hurrengo hilabetean hasiko da programa bat, Network in Progress, deitzen dena, eta horretan salmenta arloan aritzen dira tailerrak, egongo da mentoring, bakoitzak bere proiektua lantzeko, eta ere egoten dira saioak, beldurrak eta olako gauzak lantzeko. Eta hilabetero gainera okertzen ez baldin banaiz topaketak antolatzen dituzu, ezta? Lehenengoa izaten da, edo zero deitzen dana, lehenengo horretan jartzen ditugu aurrez zerekin aurkitzen garen, zein zailtasunekin aurkitzen garen, eta gero hori, hilabetero lantzen dugu olako gai bat. Normalean, elkarteko bazkide bat bideratzen ditu saioak, egiten ditugu dinamika kreatiboak eta metodologia parte hartzailea erabiltzen dugu ere, bakoitzak ere eta guztien esperientziarekin eta olako gauzarekin elkar banatzen duzunean, azkenean oso polita da eta beharrezkoa da. Laguntza eta sarea sortzen duzue beraz, eta Izaskun elkarteko presidente kargua hartu berri duzu, duela 3 hilabete okertzen ez baldin banaiz, nola joan dira 3 hilabete hauek? Beitu, 3 hilabetetik bi oporretan egon gara, orduan. Baina, egia esan da, azken urteotan Mirenekin egon naiz lanean, eta, Miren niretzako erreferente bat izan da, asko ikasi dut berarekin, orduan, nik uste dut ondo joango dela. 10 urte bete berri ditu emakumeekinek, duela 8 urtetik edo bertan zaudete zuek, eta, azkenean presidente izateko kargua badeko bere ardura, ezta? Nola hartu duzu kargua, azkenean ardurakutzu hori badu? Bai, noski, eta hori, ikustarazten eta egon behar zara hor lehenengo hilaran, hor, apurtxu bat beldurrez, baina gogoz, ere, ez dakit. Azkenean, talde eragilean jende berria sartu da, eta, jarraituko dugu orduan hor lanean, taldean. Gainera, lan handia da, ze azkenean bakoitzak guztiak ditugu gure enpresak. Orduan, klaro, azkenean, da lan ekstra. Talde eragileen kasua aipatu berri duzu, eta zehazki Zuluzia sartu berri zara talde eragilean, nola joan dira hilabete hauek? Izaskunek esan duen bezala. Bi oporretan, hilabete bakar bat, baina gogoz. Gogoz urte hauetan jaso dudan guztia, erabat itzultzeko, eta gero uste dute bakoitza bere ikuspuntutik zertxo bait gehitu dezakela taldera. Orduan, zelan irtetzen den, nire ikasteko gogo handiarekin aukera ona dalako, ikusteko zelan egiten diren gauzak barruan, gero nire proiektuetara ere eramateko. Orduan, talde osoa berritu berri duzu edo? Talde osoa ez, baina sartu dira 4 pertsona gehiago. Eta beste batzuk, belaunaldiak dira, orduan batzuk atera dira eta beste batzuk sartu dira. Gogoekin imaginatzen dut orduan heldu diezuela ardura berri horiei, 10 urte bete berri ditu emakumeekinek, zeintzuk izango liratezke hurrengo 10 urteetara begira, orain zuek gainera presidente eta eragile taldean egonda, dituen edo dituzuen erronkak, nagusiak? Desberdintasunak, genero desberdintasunak murriztea, eta emakumekintzaiekin jarraitzea lanean eta ahalduntzea eta bere proiektuak eta enpresak hobetzea. Gero eta gehiago izatea, ez dakit, inpaktu osoa izatea emakumeekin, ez dakit. Bai, eta
erreferentziak ere, referente berriak eman, gazteekin ere lan egitea, ez dakit. Igual normaltasun gehiagorekin ikustea emakumeak egin dezakegula eta gure artean lagundu. Orain artekoa, apur bat hobe, alba da, eta mantenduz, ere, lan handia egindalako 10 urtetan, niretzat da erronka izugarria hobetzea, orduan mantentzen badu orain artekoa, ondo ere. Emakumeok egin dezakegu eta horren adibide zuek zarete, ez da? Lucia, zuk Tu Pintas Mucho izeneko kooperatiba sortu zenuen eta Izaskun aldizuk Maiken okertzen ez bali manaiz. Hasiko nahi zurekin, Lucia, azaldu baldi guzu apur bat, zer den zure kooperatiba? Kooperatiba berria da, Ze orain arte nire ekintzaile proiektuan neukan, eta beste emakume ekintzaile batekin elkartzen nintzen tailerrak emateko, eta orain erabaki dugu kooperatiba sortzea. Batez egiten ditugu tekniken bitartez egiten dugu. Orduan, era ezberdin batetik lantzen ditu. Prozesu hori orduan? Beldur askorekin. Zen naizta urtetan aritu ekintzailetzan, proiektu berria da, gogo handia daukate proiektu hau aurrera joateko. Horregatik, apur bat, beldur horrekin, baina igual 3 hilabete barru galdetzen diazu eta dana martxan dago, da askoz ere lasaiago nago, ez dakit. Hasierek beti beldurra sortzen dute, eta zein izan da edo hasiera hortan topatu dituzun zailtasun handienak? Egia esan, nahiko errez egin dugula, egin genuelako pasan urtean formakuntza bat, eta han eduki genuen tutore bat, kooperatibetan lan egiten duena, eta bidea erreztu digu pilo bat. Bai, berak ere bultzatu gaitu asko pausu hau ematera, eta esan behar dut, izan dela beldurra, berriz ere proiektu berri batekin hasten zarelako, baina berez bidea laundu digute hainbat, eta gustora, oso pozik nago alde horretatik. Ez dakit erantzun dizudan. Gainera emakumeekin elkartea bidelagun izan da, imaginatzen dut askoz hobeto, ez da, izan dela prozesu guzti hori. Orain zurekin jango naiz Izaskun, izan ere Maiken kooperatiba sortu zenuen, azaldu aldi guzapurtzu bet, zer den Maiken kooperatiba hori? Ni ekintzailetza arloan mugitzen naiz, aholkularia naiz, eta mentorin eta programak diseinatzen ditugu. Orain, azken urteotan, kultura eta sormen arloan mugitu gara eta programentan, hor Getxon, egoten naiz Getxo Sormen Hub proiektuan. Eta baita ere, laizter, zabalduko dugu beste programa bat gaztei, Uribe Kostako gaztei bideratuta. Orduan, kultura emprendedora eta olako gauzetan formakuntzak eta mentorin eta olako gauzetan ibiltzen gara. Eta lehen aipatu diot baita ere Luziari, ez dakit, nora izan zen kooperatiba hori sortzerakoan prozesua, aurkitu zenituzten zailtasun handienak edo agian oraindik topatzen dituzuen noizbait? Kooperatiba, lehenengo ekintzailea izan ginen 2 pertsona gara kooperatiban eta bakoitzak ekintzaileak ginen. Orduan bakarrik da forma juridikoa hori aldatzea. Gainera hori berak aipatu duen bezala, hemen badaukagu Belen Barela elkarlanekoa laguntzen dizu pilo bat eta tramite guztiak eta gauza guztiak azaltzen dizu oso ondo. Eta, hasieran, azkenean dira bezeroak lortzea. Salmenten gauza aurrera eramatea,
azkean egiten duzu, ez dakit, pagina web. Web orrialdea prestatzeko inoiz ez duzu ikusten ondo, eta hor ikusten dira azkenean hor behetik zein beldurrak dauden, ez? Baina, ja, kooperatiba pandemian sortu genuen, eta orduan ja, 3 urte daramagu hor. Ekintzaileak zarete biak, genero arrakala, estereotipoak eta mikromachismoak egon badira oraindik, ez dakit zuek gertutik horrelakorik bizi duzuen, adibidez, bezeroak lortzerako orduan, emakumeak izateagatik, zailtasun gehiago topatzea edo? Bere solan etorri zait, eta esango dizut gehienetan, hitz egiten dudala beste emakumeekin. Gutxitan, joan naiz proiektu bat azaltzera gizon bateri. Baina ez dakit hori nire barnean dagoen, askotan igual, askotan ez, baina egia da, gizonekin hitz egin behar izan dudanean, igual zailagoa izan dela. Gure hartan uste dut hobeto moldatzen garela. Nik ez daukate holan gauza askorik, baina egia da batzutan bilera batean, igual gizon batek hartzen du hitza eta berak hitz egiten du. Eta ordu osoa bera hitz egiten, eta zuri ez zaizu usten adibidez gauzak azaltzen edo beti azken hitza edo holako gauzetan. Baina, beste gauzetan ez dut topatu holakorik. Eta horrelako gertaerak edo ekiditzeko edo genero arrakalarekin bukatzeko neurriak eskatzen dituzue, okertzen ez baldin banaiz, zeintzuk dira neurri horiek genero arrakala horrekin bukatu ahal izateko ekitzailetzan? Eskatu genituen hor manifestuan, gauzak neurtzea, soldatarrakala eta diru laguntzen gauza neurtzea, baina ere autonomen kuota berrikustea ere eskatu genuen. Ze azkenean badakigu emakumeok zaintzakarga gehiago hartzen dugula, orduan enpresa bat aurrera eramateko orduak ez dira berdinak. Hor ezberdintasun bat dago, ez? Zenbat ordu eramaten duzuzuk proiektu aurrera edo enpresa aurrera eramateko edo gizon batek zenbat ordu eman alduen. Orduan behar bada jardunaldiak ez dira berdinak, orduan kuota behar bada ez da berdina izan behar. Orduan, hori ere berrikustea eskatu genuen manifestu horretan. Orduan hori aldarri nagusia, eskerrik asko gurekin izateagatik, eta batez ere egiten duzuen lanagatik, batetik Izaskun Ramaz, elkarteko presidentea, eta bestetik Izaskun Bonilla, talde eragileko kidea. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, eta gaurkoan gurekin izango ditugu Marisa Barrena eta Alaitz Argandoña. Orain arte. Hamaika Telebistak web orri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzue bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edozein tokitatik Hamaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen hamaika.eusen. Haupadan hori, zugakoan enaz, eta animatu egiten dutzuet ez dira gai gure bideoklipa ikustera. Ez dira gai azkenean emakumeak sufritzen dugu zen hainbat bidegabekeri salatzeko abestia da, eta espero dugu gustoko izatea. Bezarkada bat. Ez dira gai gure egia entzuteko eta agian ez dute nahi ikusi argia. Horma baten kontra dabiltza, nahi eta zinaren erdian mugitzen dira azken aldian. Ez dute nahi gure bizia, buruzagiak ez badira. Ez dira gai!
ordu batak pasata iritsi da eguneko solasaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Marisa Barrena eta Alaitz Argandoña. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko gonbidapenagatik. Bueno, gaur 30 urte bete dira Osloko akordioa sinatu zenetik, edo hasi zenetik, ezta? Eta, duela 30 urte, palestinarrek eta israeldarrek Osloko akordioak sinatu zituzten, etxe zurian, ezta? Eta denborak ematen duen perspektiba ikusita, uste orokorra da, Osloko akordioek Palestina askatzeko erakundearen ahultasuna balietu zutela, Israelen interesen alde egiteko, eta ondorengo gertakariek ere argi utzi zuten, Israelek ez duela inoiz izan, okupazio horrekin amaitzeko nahirik, eta, gainera bestalde, Amerikako Estatu Batuari eta nazioarteari dagokionez, euren interesen arabera, akordio hori sinatu zutela, ezta? 3 hamarkaden ondoren, gaur 30 urte, zein da egiten dugun interpretazioa? Nik uste dut egoera aldatu dela, eta igual momentu horretan ilusioa sortu zuela argi dagoela. Nik uste dut beste negoziaketan gertatzen den bezala, hor indar horrek aldatu denez, orduan pausuak ez dira ematen joaten, eta ere esango nuke sortzerakoan oinarrizko gauza batzuk kanpo gelditu zirenak, adibidez errefuxiatuarenak, eta orduan ez dagoenez, edo ez dugunez ikusten, edo ez da oso argi mai gainean ikusten, benetazko borondote politiko dagoela, eta ez dutenez onartzen Estatu Palestinarra, nik uste dut emandako pausua hor gelditu zen, eta orain negoziateketaren ondorioak izan dira batez ere etekinen, ez dakit nola esan, banaketa beste estatuen artekoak, ez? Ados nago, ez? Ikuste dute hasierako ilusioa behar bada, ilusioa behintzat, goikoen atletik agian, ez? Herritarrek ez dakitein besteko ilusioa egon zen, ez? Herritarren artean iritzi ezberdinak egon ziren, orduan ere, ez? Ez utelako ikusten akordu horretan, batuta zegoen euren askatasuna edo euren herritartasuna, ez? Baina, dudabarik zuk aipatu duzun bezala, ilusio bat sortu zen. 30 urte beranduago, aurrera barik atzera egin dela uste dut, baina nabari ez, ikusten ditugun egoerak azken boladan ikaragarria dira, ezta? Eta hori guk ikusten ditugunak, edo ikusten dizkigutenak, pentsa zer gertatuko denan bertan, ez? Eta orduan, aipatu duzun bezala, Alaitz errefuxiatuena, ez? Ezen batu, eta orain badago elkarte bat, justu hori errebindikatzen duena, eta hori bai lurraldetasuna, eta bai refuxiatuen egoeraz, ardurarik ez hori, pixka bat jartzen dute ardurarik ezak garai hartan eta gaur egun euren egoera, ez? Eta, hemen berrien ikusi dut datu bat oso interesgarri ditu zaidan, edo, deigarri egin zaidana, ez da? Inkestaren arabera, Palestinako gazteek 18tik 30 urte bitarteko gazteek esaten dute, ez dute bi estatuen konponbidea lehenesten, ez? Estatu bakarrean oinarritzen dute, 74%, ez? Palestina, orduan, ilusio guztiz ez da galdu, ez? Behar bada, egoera zailetan, batzuetan, indarra hartzeko, ez dakit, izaten dugu, erantzuteko nondik ataratzen dugun indarra, ez? Baina palestinarrek, hemendik ikusita, nola izan dezakete indarra, olako, ez dakit, proposamenak egiteko, edo olako ilusioak izateko, ez? Baina, gazte behintzat, 74%, esatu bakar horren, zera badauka, ez? Konponbidean ez dute sinesten edo itxarpen gehiegi, ez? Hori behintzate ulertzen dut hemen. Egun gainera nekeza da Israel eta Palestinaren arteko gatazkan konponbide baterako baldintzak atzematea. Ikusiko dugu bideo bat eta jarraian helduko diogu berriro gaiari.
Gainera, aipatzekoa da esatea, Osloko akordioa deitzen da, etxe zurian sinatu zen, akordioaren izena eta sinaduraren lekua ez dator bat, orduan duela 30 urte, baita agian uler zitekeen, akordio horrek ez zuela askorako balio. Uste dut, gelditu dana ez da izan hainbeste izena, baizik eta argazki hori, ez? Nik uste dut argazki oso famatua izan dela, ez? Orokorrean jendea, aipatzen duzunean ikusten duguna buruan da argazki hori, nik uste dut horregatik jendea bai gelditzen da non gertatu zen edo nortzuk izan ziren hor papere garrantzitsuenak euki zituztenak. Nik uste dut Osloa gelditzen da beste mai batean, eta gero, bera komentatu duenarena dagokionez, zenolako ilusia, nik uste dut argi dago akordioa ez dela bete, behintzat osotasunean hori da. Orduan nik uste dut hor bizirenak erresistentzia puntu bat daukatela, konfliktua egunez egun zoritzarrez bizitzen ari direla, eta orduan nik uste dut behar hori daukatela, ez dakita ilusioa edo benetazko beharra gauzak aldatzeko eta konponbide bat sortzeko. Nik gertatzen zaidana da, nire ustez, orain Israelek daukan boteriarekin, indarre oreka ez dela mantentzen, orduan orain negoziaketa baten aurrean, beraien indarrak ez ziren antxinekoak, eta egoera ezberdina da, ez? Osa dinot, igual garai horretan egunero geneukan gaia komunikabidetan, eta gaur egun, urte hurrena ospatzea esatea ulertu behar da, baina nik uste dut bakarrik berreuskuratzen da zer gertatzen denean, baina haiek beraien egunerokotasuna pairatzen dituzten ondoriak eta hori da nire ustez lantzena. Bai, eta otoz nago, ez. Baina lehen esan dugun, ez da, hasieratik ere bazituen bere gabeziak. Hasieratik, orain behintzat, orain aipatzen dira gabeziak, ez, hasierako arrakala horiek. Eta arrakala horiek konpondu beharrean edo ornitu beharrean, egin dira, areagotu. Eta Israelek gero eta indar handiagoa deko, eta zuk aipatzen duzun bezala, gero eta oihartzun gutxiago dauka gatazkak berak, ez? Palestinarren egoera negarrarri horrek gero eta ez dakit, bai edabideetan, bai orokorrean nik uste dut, bai zerbait gertatzen denean, alako larria edo ikusten dugu, ez? Baina igual sare sozialetan entak geriago mugitzen dira, ez? Behintzat irudiak, ez? Irudi negargarria batzuetan, ikusteak ere min ematen duenak, ez? Baina nik uste dut edabideetan orokorrean gutxiago ikusten dela, ez? Azkenean daukagu, zuk aipatu duzun argazki hori, ez? Argazki finko hori bezala daukagu buruan, ez? Baina, behintzat, zerak, ez? Antolatzen badabiltza, egun batil, elkartea eta, antolaketa bat badago behintzat, eta horrek ematen du zerbait agian lortuko dutela, baina zaila ikusten da, ez? Zaila da gainera Israelek gero eta indar gehiago lortzen duen enean, Palestina oraindik ez dute herri gisa deklaratu, eta gainera bakea ez da lortuko okupazioa amaitu arte, ez da, eta justiziarik gabe eta palestinarren giza eskubideak errespetatu arte. Gainera nik uste dute azkenean guztiok gizartearen papera oso garrantzitsua dela, ez? Babesa emateko eta gaia mantentzeko pilpilean, ze horrek ere laguntzen du besteen borroka aurrera eramateko. Eta beste aldetik bebai ikusi behar ditugu zenolako interesak dituzten beste estatuek hori konpontzeko edo ez konpontzeko. Ze azken finean ikusi dugu orain dela oso gitxi Marokon gertatu zana Saharaguekin, nola interes propioegatik, nola ukatzen da batzuen eskubideak, ez? Eta nik uste dut arrisku hori mahai gainean dagoena, eta gizarte honen lana da hori ez gertatzea. Ados, guztiz ados nago, ez? Baina, eta gainera, aipatu dugu, ez? Orain dela 30 urte ere, hankamotz jaio zela, ez? Eta hala ere, sinatzailea erail zuten, hil egin zuten, ez? Eta hurrengoa, gogorragoa izan du Palestinaren kontra edo Palestinaren alde gutxiago egin duena, gotortu egin duela bere egoera, bere boterea, ez? Orduan, zaila ikusten da eta gogorra ikusten da, baina
niri deigarri egin zait, gazteak behintzat, zera ez, badaukatela indar hori ez. Euskal Herrira egingo dugu orain jauzi, izan ere Euskal Herriko Unibertsitateko ikasturte hasierako ekitaldi ofiziala egiten ari dira momentuetan, eta ekitaldi hori egiten zuten bitartean, irakaslek protesta egin dute atarian, Nerea García lankideak zetasunak emango dizkigu eta orain helduko diogu gaiari. LAB, ELA, Esteilaz eta Komisione Obrera sindikatuek salatu dutenez ordezkapen politika berriak ondorio larriak ekarriko ditu. Izan ere, EHUk erabaki du uslo dela eta arduraldi osoko irakasle ikertzaileen ordezkoak lanaldi partzialekoak izatea. Hori dela eta sindikatuak bildu dira Gasteizko kampusean euren aldarrikapenak kaleratzeko. Orduan, Euskal Herriko Unibertsitatean ordezkapen sistema guztiz prekarioa da, egoera jasanezina bilakatzen ari da, orain arte egoera partzialean zeuden pertsonek larriki jasan dute prekarizazio hau, baina gaur egun handitzen ari da prekarizazio kopurua. Ez dagoelako bakarrik beraien lan baldintzen kaltetan, baizik eta unibertsitate osoaren kaltetan. Azken batean, prekarizatuen ordaina izango da beste irakasleok egin beharko dugun aparteko lana, eta baita ere desoreka importanteak lanaren antolamenduan saiek. Honi gehitu behar zaio aurretik estrukturalak diren arazo batzuk baditugula unibertsitatean, aurreko kurtsoetan salatu izan dugu, finantzak eta falta honek eragiten duela gure unibertsitate publikoan murrizketa anitzak ematea. Protesta ikusi dugu gaurko egunean, ordezko irakasleentzako 800 euroko soldatak ezartzen hasi dira dagoeneko EHUn, eta gainera gaipatu dute, orain ordezkoek lanaldi murrizketa izango dutenez, soilik ez ordezkoentzat, baizik eta EHUko irakasle guztiei eragingo diela neurri horiek. Azkenean ikusi dut hor dena ez, publikoaren, publikoa daukagula beti kolonkan eta kaltetua, ez da? Nik uste dute bai unibertsitatean, bai beste arloetan, ez? Azkenean publikoa non geratzen da, ez? Irakasleek espadute baldintza duinetan lan egiten, irakasleek edo dozein langilek espadu baldintza duinetan lan egiten, nola motibatuko ditu, nola emango ditu bere eskolak, eta gainera horra aipatu duena, ez? Sarritan hori irakaskuntzan gertatzen da, ez? Batek egiten ez duena, bestaren bizkarrera joaten dela, bestaren motxilara joaten dela, ez? Eta orduan, lankarga horrekin ezin da gustora egin, ezin da behar bezala lan egin, ezin da kalitatezko irakaskuntzarik eman, ez? Eta nik uste dut unibertsitateak olako, ez dakit, kalitate falta edo, ez dakit, olako egoeran lan egiten badu, ze gizarte espero dugu, ez? Ze profesionale tengo dira hortik, eta nik uste dut beste profesio asko ere, mimatu behar direla, ez da, baina nik uste dut irakaskuntza oso garrantzitsua dela, eta zaindu behar dela, eta soldata duinak ordaintzea, ordutegi duina izatea, eta, kalitatea horti datorrez, eta, nik pentsatzen dut hori publikoa arlo guztietan daukagula horre, eta hortxe dago ez, ereduan nik uste dut egin behar dugula indarra, eta sindikatuak eta hortxe daude, eta nik uste dut herritarrok ere mugitu behar dugula, ez, irakaskuntza bezala beste osasun sailetan eta beste arloetan, ez. Guztiz ados hori izango zen nik aipatuko nukela, ikusten ari garena da, nola zerbitzu publikoen murrizketak dauzela, eta nola aipatzen duten ez da gaur egungo gauza bat, baizik ematen du dino da gauza bat prestatuta dagoena edo bide bat ez dakit privatizatzeko edo baina klaro, pentsatu behar dugu lako zerbitzu publikoak eta hezkuntza bebai, noski, zenolako arrakala sortzen dutela pertsonen artean, zenolako jendea ordaindu alduen hezkuntza pribatu bat, osasungintzan gertatzen den bezala, eta zenolako arrakala sortzen dena, eta gero ez dira bakarrik lan baldintzak, baizik eta zenolako inpaktua daukaten lan baldintza horiek benetan zerbitzuan, hezkuntza beran eta gure gazterian, zenolako hezkuntza bermatuko dugun, hor dausenak lan egiten, kriston lankargat dituztenak ratioak handitzen baldin badira, eta ez badaude gustora, gainera nik uste dut, osasungintzan gertatzen den bezala,
irakasle izatea dauka beste puntu bat, ez dakit beste lanbide batean egotea bezala, ematen du, zauzela sortzen pertsonak, formatzen, laguntzen bere bizitzan, nik uste dut dauka beste kutsu bat, eta hori nik uste dut galtzen ari dela lan baldintza duinak ez bat dira bermatzen. Prekaritatean bazaude lanean, ze maila egingo duzu, ze motivazio daukazu, ikusten duzunean alako mespretxo tratatzen zaituela azken batean administrazioak, zuk azken batean elikatzen duzun administrazio horrek ze pau ematen dizun, orduan nik uste dut hor mugitu beharra dugula, ez bakarrik haiek, hori denon gandaukala eragina, zuk aipatzen duzuna, irakasleen lana, igual nik irakasle izan naizelako, baina irakasleen lana oso garrantzitsua da, txiki-txikia direnetik, gure umeak horri usten ditugunetik, unibertsitatea heltzen direneraino, eta hor, irakasleak ez badute behar bezala tratua jasaten, hor azken baten, olako lan baldintzetan lan egitea azken baten tratu txarra ematea da irakaslei, eta gero ikerkuntzak ere garrantzia dauka, eta ikerleak ere, ikertzaileak ere nola tratatu dituzten dina soldat aldetik, aurreko batean hitz egin genuen horretaz, nik uste dut mugitu beharra dugula, ez bakarrik guk ere mugitu behar dugula, unibertsitatean duin bat behar dute gure gazteak, eta gure gizarteak hori behar duela uste dut. Gainera zuk aipatzen duzu, uste dute gizarteok lehentasunak markatu beharko ditugula, batez ere badakigu zerbitzu publikoak defizitarioak direla, eta ematen du defizitarioak direnez, hori mespretxatzen ditugula, eta hori osasungintzan, hezkuntzan, zaintzan, dauzain bat arloak ikusi ditugula, eta nik uste dut, oso nabarian gelditzen dela behar beharrezkoak direla, eta bigarren mailakoak tratatzen dituzte, batez ere instituzioen gandik. Baina zuk aipatu duzuna, azkenean zer eragin dauka horrek, dirua daukanak, eramango ditu pribatura, joango dira unibertsitate pribatura, hemen gora, edo New Yorkera, edo ez dakite nora, Gaina, ondorioak nik uste dut ikusten ari garela, orain gauz hezkuntza hitzarmen edo hizkuntzaz hitz egiten, eta ikusten da zenolako arrakalak sortzen direla, gero hizkuntzaz hitz egiten dugunean bebai zenolako ondorioak dakartzera, dana dago lotuta, eta hori ikusten da benetan instituzioen lehentasunak zeintzuk diren, eta bebai nola tratatzen ditugu gure gazteria eta bebai gure adineko jendea, da bigarren mailako pertsonak izango balira bezala, nik uste dut dagoela helduzentrismo bat, eta besten eskubideak bigarren mailakoak izango balitz tratatzen ditugula. Eta nik uste dut hemen alderdiek ere zer esan handia daukatela, orain irakaskuntza legea eta hortxe pilpilean dago, eta hor egin behar dutela alegina, nire dut deskarreko alderdiek horre egin behar dutela gozena egin behar dutela oiu eta mai gainean ipini dituztela ez dakit denon eskubideak, azken baten irakasleen eskubideak ikasleen eskubidea bedirelako, hori katea delako, katea sortzen delako hor, Hezkuntzaz gabiltza eta hezkuntza legea aipatu berri duzu, Marisa, izan ere Euskara, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legean ardatz izan beharko dela, txikitu dute izan kontseiluak, izan hainbat eragilek, eta izan ere proiektu hori egun hainbat gabezi ikusten dizkiote. Bideotxo bat ikusiko dugu zetasun gehiagorekin eta jarraian helduko diogo gaiari. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan eztabaidaren erdigunera etorri da atzera ere hezkuntza lege berria. Mintzagai izan dute jada agintari eta politikariek. Eta Eusko Legebiltzarrean testu horren eztabaida abiatuko da berriro datozen egunetan. Abagune hau baliatu nahi du Euskalgintzaren Kontseiluak lege horrek euskara gehiago izan dezan bermatu nahi duen sinadura bilketa abiatzeko. Izan ere, hezkuntza sistema funtsezko elementua da gutxitutako hizkuntza baten normalizazio prozesuan. Transmisioa bermatzeko bidea da, belaunaldi berriei euskara ematekoa. Laburbilduz, euskararen normalizazioan egiten den urrats bakoitza, urrats bat da demokrazian sakontzeko. Ikusteke dago azkenean, hezkuntza legea onartzen den edo ez, hauteskundeak ditugulako atarian ikasturte honetan, baina argi dagona, hainbat eragileek eta kontseiluak argi eta garbi adierazi dutena, euskara
izan behar duela erdigunea, ez da? Eta horrez gain, azken batean, ezinbestekoa da hezkuntza euskararen normalizazio bidean. Nik uste dut, kontseiluak hori esan badu, edo kontseiluak hori esan du, eta uste dut hor sartu garela, ez dakit sinadura bilketetan, eta movimentua badagoela, ez da? Orduan, hor gabezi bat ikusten duelako izango dela, ez? Edo ez delako behar bestean, uste dut, sakondu puntu hori ez dagoelako, argi balego, zinatek egongo sinadura biltzen, eta kontseiluak ez eluke agotxori horrela jasoko, ez da? Nik uste dut, alderdiek kontutan eki beharko luketela, reivindikazio horiek eta oio hauek kontutan eki beharko lituzketela, eta lehen esan dudana hor finko egon behar dutela, ez da? Nik ikusten dut gizartean gaur egun edo guraso askok ere ez, ardura gehiago daukatela, euren seme alabekia, ingelesa ikasiko duten, euskara baina, ez? Baina ikusten nire inguru hurbilean, euskaldunen artean, ez? Ingelesara, eroan bertezki derrigor ikasi behar dute ingelesa, eta baina euskara ikasten dute, edo ikasiko dute, edo badakite, edo, baina ingelesa, ez da? Orduan, nik uste dut, eskolan behintzat hori bermatu behar da, maila egokia, ezin dena da, 14 urtera heldu, eta oraindik ez dakit, idazten ez jakitea, edo ez ulertzea, edo komunikatzeko gai ez izatea, ez? Uste dut, eskolak hori bermatu behar duela, eta zalantza barik maila batekin atara behar direla. Baina nik hori ikusten dut beste ardura hori, ez? Ingelesaren ardura, eta egun hauetan ikusi dut globoan, munduko globoan, ingelesa azken baten non egiten, zenbatek egiten duen, eta beste hizkuntza batzuk, ez? Ikustekoa da, ez? Zelan liluratzen gaituen ingelesak horren beste? Deno jakin nahi dugu pixka bat, ez, ingelesa eta beste hizkuntza batzuk ere, baina zenbat liluratzen gaituen eta euskerak ze ardura gutxi ematen digun, ez? Bai guraso askori, eta bai esangurotin nire kasuan, aitonamon askori, aititxamam askori, bez? Ingelesa ikasi behar dute unek, nahi eta ez. Eta euskera, orduan nik uste hezkuntza lege honetan, hor gogor egin behar dela, hor berri esaten dut, guk ere badeukagula zer esana, guk herritarrok, oinez ibiltzen garen herritarrok bere, ez da, badeukagula zer esana, eta alderri zer esanik, ez, horre, ezin dute edo zer sinatu, hauteskundea badatoz, baina guk ere emango dugu gure botua, edo ez dugu emango, ez, esango, ekiko dugula guk ere, jakingo dugula nori eman edo nori ez, ez, eta hezkuntza publiko duina eta euskalduna defendatu behar dela. Ezin dela edo zer sinatu. Aipatu duzu, ez? Euskaraz hitz egiteko eta ulertzeko gaitasuna, izan ere orain arte batxilergoa bukatzen zenean ikasleek bedi maila hori zeukaten izatez, baina gero errealitatea guztiz bestelakoa da. Nik uste dut praktikatzunera joaten baldin bagara, ez dute erabiltzen eta gaina daukaten harremana euskararekiko, ez da izan beharko sana, ez? Ikusten dut ikasgai moduan, ikastetxetan erabiltzen den gauza bat, baina ia patiora jeistean ja hasten dute, edo lagunekin egoterakoan, nik uste dut ez garela izan kapasak, eta nago esaten gizarteok, trasladatzeko hori hizkuntzaren beharra eta zenolako lotura daukan gure izaerarekin, igual bizi izan genituen besten egoera batzuk non, ez dakit, ukatu azala edo suposatzen zuela aldarrikapen bat, zure egunerokotasunean, nik uste dut beste era baten hartuko lukete, baina horren ikusten dute karga bat izango baritz moduan edo ikastetxearekin lotura zuzena daukana, eta orduan ez dute hartzen gogoz, beraien aizealdietan edo beraien jaietan, eta gero nik legeari dagokionez nik uste dute parte hartze gehiago espero nuela, agente ezberdinak dauz hor, ez da bakarrik instituzioak, baizik eta dauz irakasleek, dauz gurasoek, dauz ikasleak, nik uste dut ikasleeko asko esan beharko dute horretaz, eta guztion batera egitea holako lege bat, baina horretarako nik uste dut denbora behar dela, lasaitasuna, eta hauteskunde ez hauteskunde ibiltzen garenez, ematen du ez dela, ematen behar den
ez dakit, eztabaida edo lako mai inguruan, non jende guztia, jende ezberdin guztiek, zeo zer esateko lekua edo momentua euki halko luketen. Partaidetza zabalau izan barko zukeela uste dut duda barik, ez? Eta gero, agian zuek umea zineten garaian, ze telebista ikusten zenuten, ez? Zeuden programak orain baino gehiago zeuden euskeraz lehen. Hori da bitxia, ez? Hori digarria da, zenitzikian nintzenean, beti EITB bat ikusten genuen, baina egongo gaztek egia da gaur eskaintza zabalagoa egonda, zailagoa da euskaraz ikustea do. Baina nik ez dut uste kalitatezko marrazki bizidunak edo umeentzako telesai asko ditugu nik egun. Gutxiago daukau, horregatik ez ari gara pantailak euskeraz eskatzen ere, ez? Ez da dut, gutxiago ere badago eskola. Ume horiek edo gazte horien non daukate euskerarekin harremana eskolan, orduan eskolako zerbait da euskera, ez? Orduan, eskolatik kanpo zer, eta gero referenteak, ez? Referenteak zer referente daukate. Egun hauetan ikusten da asko, ez, kritikak, ez? ETB2an. Edozein, ez dakite, arraunlari bat adibidez, edozein pilotari bat, edo entrevistatzen dute euskalduna betikoa, edo baserritar bat, edo aida jone egon den bat, eta gaztaraneaz egiten dute, nik inkuntzu nuen legunean, aida jon dagoen hartzain bat, euskalduna jakina, gaztaraneaz ez egiten, gaztaraneaz osta jakina, nolako, zer referente daukagu, eta gazte hori zer referente daukate, ze kirolari nola hitz egiten dute, edo artistek, edo ilustratzaileek, edo dozeinek, nola hitz egiten dute. ETB2an, euskaldunak izan horren betikoak, erderaz hitz egiten dute, klaro. Eta, bueno, orduan... Nik uste dut, aipatu duzuna, nik uste dut sare sozialak eta olako plataformak egiten dituzten lanak, ez? Dira, ez dakite, askoz errezagoak edo askoz hurbilagoak umeentzako eta gazterientzako, ez? Telesail bat baldin badekoz eta aukera baldin badekoz euskeraz ikusteko, igual, klikatuko duzu edo sare sozialetan ibiltzean baldin badaukazu aukera egiteko euskeraz, klikatzen duzu eta gero ohitzen zara zure egunerokotasunean euskera egotea, ez? Igual bakarrik da Twitter edo bakarrik, baina behintzat dekozu zeo zer hori hezkuntzatik aparte edo ikastetxetik aparte euskeraz dagoena. Eta erreferenteak, aipatutakoak ni zaitu gustatzen, ez dut esango kontra nagoela, baina guazeneko programa bat kriston eragina eduki duen eta behintzat euskeraz da, eta umeentzako erreferente batzuk hortik ateratzen dituzte. Ez, nire eta aipatzeko bat benetan bai daukala eragina gure umeekin zauzenean aipatzen duten gauza bakarra euskeraz dela, igual da guazeneko programa edo. Orain bi albiste esango dizkizuet, batetik Frantziako albistea, izan ere Frantziak uko egin dio hizkuntza gutxituen Europako ituna berresteari, eta gaurko albistea da, Madrilgo albistea, izan ere, diputatuek euskaraz egin ahal izango dute datorren asteartetik aurrera kongresuan. Frantzia batetik, Madril bestetik, nola hartzen ditugu berri hauek? Bueno, Frantzian ikuste dute, esaldi egin bat erabiliko dute, betiko lepoti buru, ez? Frantziak hizkuntza ofizial bakarra dauka, bakarra. Eta begira zenbat hizkuntza gutxitu edo gutxiagotu da euskan, ez? Gure hasita, euskara hasita, katalana, Bretainiakoa. Eta, hainbeste hizkuntza gutxitu dauzka bere esparroa, bere territorioan esan dut, baina hizkuntza ofiziala bakarra dauka. Gero esaten dute, hori ez dugu baimenduko, baina gero irakaskuntzan bai, eukiko dute aukera. Baina ze aukera, ze baldintzatan, ze laguntzarekin, ez? Nik alsaziakoak esaten duen bezala, pentsatzen dut ez, hori azken baten betikoa da ez, betiko posea da hori esatea, hemendik ez, baina bestetik bai ez, pizka bat leuntzeko edo. Baina uste dut, hala ere, momentu honetan, Ipar Euskal Herriko euskaldunak, euskaltzaleak, ikusten ditut inoiz baino tinkoago eta indartsuago, eta horrek,
esperantzari lehio bat, esaten den bezala, ez? Bai, esate bateko azterketak erribindikatzerakoan, azterketak euskaraz egite, edo kaleko mobilizazioetan, ez? Lehen batzuetan esaten genuen epelagoak zirela iparraldekoak, hori esaten genuen. Gure gaztea ginean behintzat hola esaten genuen, baina orain ikusten ditunik indartsu daudela, gogotsu daudela, eta bueno, hortik behintzat, txaropen bat, bai. Madrilera begira, bueno, eskubidea izatea ondo dago, ez? Edozein forotan eskubidea izatea ondo dago, orduan, behintzat gure ordezkariek ere jakin beharko dute euskaraz agian. Dinot, ez dakit, hori da nik egiten dudan gogoeta bat. Eta gero beste, esan da asko baina, Madilen bai, baina Nafarroan, hori da beste gai bat, pilpilean egoten dena, Nafarroan oraino falta zaigu gure bermea, eta Madrilen ondo etorriko da, hizkuntza hanbe foro eukitzea ondo dago, hori bere, zuk aipatu duzun bezala, hauteskundeen barruan dago, baina, hauteskunde kanpainetan gauzatxoak lortzen alegintzen gara denok, ez? Bai, gertatzen dena da, ez dudala uste, dala momentu egokien aholako gauzak egiteko. Nik denboraz gustatzen zait gauzak egitea, eta benetan borondate bat egotea, eta ez egotea azpijokoren bat horren atzetik, ez? Aholako pausoak ematerakoan den, hori azpijokoren bat mugitzeko botoa, eta ez benetako borondatea dagoelako. Ni horregatik aipatzen dut beti hauteskundena, hainbat lege batzuk mahai gainean jarri dira azken bola honetan, eta ematen du, joaten dira alde batetik edo abiadura aldatzen dela hauteskundeak direla. Atoz nago, baina bestalde batzuetan... Aprobetxatu behar dela, erabili dugu ere, esateko, hauteskundea datoz, eskadezagun hori, zagian lortuko dugu, ez? Hori ere egin izan dugu, eta dinot arlo batzuetan. Eta, nik uste dut, pausoak ematen direnean, gure hizkuntza han ere entzutea ondo dago, ez? Horrek ez du esan nahi, beste guztia eginda daukagunik, ez? Lehen aipatu duguna, han egin eta hizkuntza legea, koixo egotea, edo Nafarroako horre egotea dagoen bezala, eta Nafarroan dauzkaten jarrerak izatea, kontra esan batzuk baditu, ez? Azken batean, Madrilen daudenak eta Nafarroan daudenak agintean, ez? Batzutan igual ausardia falta susmatzen dut, ez? Non leku batean ikapasak garela ez dakizen aldarrikapena egiteko eta beste lekuetan ikusten dugunez gure interesan kolokan dauzenak jaisten ditugu edo moteltzen ditugu gure aldarrikapenak. Azkenan lehentasunari zeri ematen diogun da kontua, ez da? Non jartzen dugu lehentasuna, ez? Horretaz emakumeak asko daukagi, asko dakigu, ez? Hori bai, baina gero, ez? Lehenengo eta gero, gu beti gero. Euskararik inen batzuetan hori pasatzen da, ez? Inork ez egun esan errez esango zenik, eta... Baina, Bestelako gai batzuei helduko diegu orain, izan ere, ohiko bilakatu da gaixotasuna amiantorekin lan egin eta hil ondoren aitortzea. Duela 2 aste badibidez, Kafek Beasaingo 3 pabelloi itxi zituen aldi baterako amiantoagatik. Urte askotan, amiantoarekin lan egin duten lagunen elkarten eta zenideen salaketen bidez, epaiak iristen ari dira, eta azkena zehazki, Gipuzkoako gizarte segurantzak, Pasaiako portuan, Alge Pozan eta Bilabak paper enpresan egindako lanak gaixotasuna eragin duela aitortu du. Eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu, Jesus Uskudun, Azbiami amianto kaltuen plataformako kidea, kaixo Jesus? Kaixo, egunon. Aipatu dugu, ez? Ez da kasu isolatua, ez da, aitortu dute eta askotan hilostean gertatzen da, baina beste askotan, kasu horiek ez dira inoiz aitortzen. Juan Carlos Puertasen historian arazo larri badago. 2000 eta aurreko urteko urrian hiltzan, adenokarzinoma pulmonar batekin, eta Osakidetzako medikuk informetan jarri zuten 15 urte eskiotik amiantokin lanean jarduntzala. Aurrena bila baten, geho Pasaiako portuan da geho Alge Poza. Baina, etxean legea bete, behartuta daude mediku parte ematea. Oen, ez zuten eman, alargunak pensio etxioten hobetu, oren lortu dugu, baina kontua da,
Osakidetzak ordainditu dirula gastu sanitario guzik, eta beste aldetik eskutuan gelditzen dela gaitz horiek prebentzio hartzeko neurritan. Orduan, guri iruditzaio hoi kriston eskandaloa. Datorren ostiralean, Gasteizen dakau berdin beste elektrizista batena 2019an hiltzan mesotelioma pleurako minbiziakin, eta jardutezan udaletxeko kalderak eta polideportiboko mantenimentuan amiantokin antxe ere biltzezun. Eta seguro sozialak ukatu indute. Orduan, hemen gaur bada legeak eotea eta bestia resoluzio egiteko orduan tapatzea eta ukatzea joten diela, negazionista pilo badaolako. Gainera, amiantoak kaltetuen platformari esker, Euskal Herrian 56 minbizia aitortu dituzue gaixotasun profesional gisa. Bueno, Euskadi, nahiz Euskal Gobernua isilik egon, 60% baino Espainiosan hemen dago rekonozituta. Zergatik, nik esango nuke segurazki gehiago dagoela gaixotasunak, baino baita ere gu astarrika gabiltzalako gaixotasun horiek rekonozitzeko. Eta halako pauso batzuk gaik elgotzen. Nik uste dut astelenean sinatu gendun konbenioakin Zumarrako udaletxeakin espero dut pixkat hautzak arrotzea eta eskutuan ez dituzela gelditu gaixotasun horiek. Eskerrik asko Jesu Eskudun, amiantoa kaltetuen platformako kidea gurekin izateagatik eta hurrengora arte. Mila esker. Entzun dugu ez, orain amiantoa gurean jarraitzen du amiantoak eta legeak egon badira, baina askotan legeak ez dira. Behar den bezala bermatzen, Nik uste dute gai honekin gardentasun falta dagoela, jendean nik uste dut informatuta egon barko dela, azken finean amiantoarekin bizi gara, batzuk hurbilago daukate, batez ere langileek, nik uste dut pairatzen dute parte txarrena, eta gero bebai biztanleok, orain dela gutxi Bilbon Euskal Museoa reformak direla eta batean atera da, amiantoa zegoela, eta ez dakigu nola egon garen informatua, zen nolako pautak eman dituzten zure etxetik ez jasotzeko hori, nik uste dut hori gardentasun falta dagoela, eta gero betikoa, dala gauza bat erdiskututa egon dala, mamu bat bezala tratatu dugula, eta ondorioak ez direnez ikusten urteak eta urteak pasatu arte, batzutan oso zaila da lotura zuzena egitea, gero behin bezala ez dakit aurre egiteko edo, eta eskertzekoa da olako elkarteek egiten dituzten lan. Justizia doz alaitz. Nik uste dute hori, gardentasun falta, informazio falta, gu zer pentsatu dugu hori, behar bada, ez dakit ez, ni Durango bizina ez, eta arazo handiak egon dira beti amiantoarekin, batez ere fundizioaren inguruan ez, baina beti pentsatu dugu fundizioko langileen arazo bat baliz bezala, eta guri eragingo espaligu bezala, ez da? Eta nik uste dut, gizarte moduan zuk aipatu duzun gardentasun faltagatik, informazio faltagatik, ez gailak eskatu honetaz, edo, ni behintzat ez dut ikusten nire inguruan honetaz keskarik egon denik, nahiz eta hurbil dauzkagun fundizioak, ez? Etxe kontran dauzkagun. Eta gero, aipatu duena, ez da? Batzutan, eskerrak, zuko aipatu duzun bezala, eskerrak eolako elkartea dauden, eta alde batetik, berak aipatu duenean, geratu naiz prebentzio hitzarekin, ez? Prebentzioa, ze, karo, gauza bat da, hil ondoren, edo, aitortzea, edo, laguntzak, edo hori ondo dago, batzutan beharrezkoa dira, ez? Baina batez ere prebentzioan, ze, aipatu duena, edo ulertu dute,
atezain batek ere jasan duela, ez da? Orduan, beti pentsatu dugu beste lanbide batzuetan, baina atezainak ere hori jasan badu, agian besteok ere jasan dugu geure lanbideetan, museoan lan egin dutenek adibidez, edo ez dakit, ez? Inor ez gaudela, edo ez dagoela libre, ez? Eta orduan, zuk aipatu duzu hori, gardentasun falta, prebentzioa eta gero jaurlaritzak ere ez dezala egin gorrarena, entzun behar dituela reivindikazioak eta Osakidetzak hau seriotasunez hartu behar duela, horre estalita, horre ez dakit batzuen arazo baliz bezala, gutxi batzuen arazo baliz bezala, Nek hurbiletik ezagutu dut, kasu bat, hil ondoren epaiketegietan ibili dana, eta hil ondoren onartu zioten, baina, karo, berak dena dela, edo bere familiak esaten duen ez da, bere reivindikazio bat izan zela, hori, pizka plazaratzea, hori, jendeak horren berri izatea, eta, alde horretatik behintzat, balio izan duela, ez? Eta, alargunak ere, badaukala beste diru laguntza bat, edo, alarguna ere, hobeto bizitzeko aukera baten izango zela, baina kontua esen hori, helburua zen hori sendatzea eta horrelakorik ez gertatzea. Eta lan egin duen tokian, prebentzioa, eta jakitea bere lankideak izan zirenek ere, hori daukaten, ez daukaten, ez? Nik uste dut gizarte mailan edo herritar mailan ez daukagula honetaz, ez informaziorik, ez sensibilizaziorik honetaz, bere informaziorik ez daukagulako batez ere. Nik uste dut nahi eta ez daukagula informazioa, azken finean olako gauzak argitzen direnean, nik uste dut erantzunkizun bat egun beharko da, edo eskatu beharko dugu, ez nago esaten bakarrik indemnizazioa, baizik eta onartzea hau gertatzen ari dela, eta batez ere zuk esan duzuna, berriro gertaz dadin. Esan nahi dut, pausoak ematea, prebentzio jakitea, nondi datorren eta gero badago historiak ez, uralitarekin hortik etor daitekela, baina gero uralita kendu behar duzu, baina nolan kendu behar dut, nok ordaintzen du hori, nork esan zidan eri uralita horrek kalte hori zekarrela, ez? Aipatu duzuna, informaziorik eza, gardentasunik eza, interesak, interes ekonomikoak betiko moduan, orduan pairatzen dugu beti herritarrak. Langileak batez ere. Langileak, herritarrak eta herritarrez gabiltzala, herritarren 4% benetako pobrezian bizi da Eusko Jaurlaritzaren datuen arabera, eta hori kezkagarria da, baina baita elikagaien bankuak mirariak egiten ari direla, diru gutxiagorekin, janari kopuru bera erosteko ere. Nik ikusten dudana da, olako eragileek kriston lan egiten dutela, baina instituzioen ardura izan barko zala. Azken finean dauz hainbat eragile, bai elikaduren bankuak, bai beste motatakoak, non migranteak laguntzen dutenak, edo kalean bizi direnak laguntzen dutenak, edo hainbat eragileak. Egiten dutena da instituzioen lana. Eta horrek dakartzena, nik uste dute hau izan beharko da zerbitzu publiko bat, eta izan beharko da lehentasun bat. Eta azken finean niri kezkatzen nagoena da hori bai, eunekoa da itzela, nik uste dute deigarria dela, eta baita ere, nik uste dut perfila aldatu dela, batez ere ikusi dugula, orain lehen pentsatzen duguna zala hirugarren ez dakit nola esan, orain edo nori gertatakioke olako gauza bat, paroan gelditza eta batean joan behar izatea, familia joaten dira, ez da pertsona bat, baizik eta familiaren behar ikusten da, eta gero ze garrantzitsua den elikadura gure bizitzan, gure bizitza kalitatean, baita bizi iraupenari dagokionez, azken finean, azkenean produktu ez dakite esango nuke, ez garestienak dira igual kutsatzaienak. Kutsatzaienak esan nahi dut gure gorputzarako, nontzen bat azukrea daukaten, ze prozesatuak diren, eta azkeneak merkeenak direnez, ara jotzen dugu diru gutxiago daukagunean, eta benetazko elikatzen gaituztenak ez ditugu erosten garestiak direla, eta olioarena, ipagarria.
Nik uste dut, elikagai bankuen miraria aipatu duzu, ez da mirarek egin behar dituztela. Nik uste dut, zuk aipatu duzuna, ez? Gero eta lehen pentsatzen genuen mota bat eta orain edatu egin dela, ez? Pobreak edatu dira eskenean, ez? Baina nik pentsatzen dut, badaudela, hiru puntu aipatuko nituzken. Bat, denok irabazten dugu pizkatxo bat gehiago, baina ez prezioak egon diren mailara ez garela heltzen. Hau da, gero eta pobreago garela, ez? Bai soldatapekoak eta bai jubilatuok, ez? Generoa begira zenbat igotzen den, eski beldurgarria da, ez? Dendara joatea, edo gasolina hartzea, edo gauza guztiak garestitu dira izugarri. Orduan, gure eroste maila jatsi egin da gure zera maila, ez? Deno garala, esan nuen, pobreagoak. Orduan, geu pobreago bagara, emoteko gutxeo daukagu, hori argi da garbi, ez? Nahikoa da batzutan etxeko ekonomiari aurre egitea, ez? Eta gero beste alde batetik, pentsatzen du bere, agian individualistagoa beba garela, gizarte moduan individualistagoa beba garela. Eta gero badago beste sektore bat edo beste talde bat kritikoa dena elikadura, elikagaien bankoekin. Elikagaien bankoen kritikoa da, zergatik voluntarioek egiten duten lana, zuk aipatu duzun bezala, ikaragarria da eta txalogarria da eta eskertzekoa da, bai. Baina voluntario horiek non biltzen dituzte janariak? Superfizie handietan. Nolako janaria saltzen dizkigute kasu horietan edo usten dituguan kutsatan. Iraungitze data oso hurbil daukatenak. Orduan, superfizie handia zer egiten dute. Pila bat saltzen dute, negozio handia egiten dute, negozio ikaragarri egiten dute, eta iraungitzetik hurbil daudenetatik libratzen dira. Orduan, kentzen digu lan hori, eta horrez gain, diru bat lortzen dute, mesede hori gendutelako eta eman dutelako, eta orduan, superfizie handietan bakarrik biltzen da normalean elikagaien bankuetarako, nik ezagutzen dudan eraino. Eta nekez bilduko da, inguruko ez dakiteko izlen gandik, edo, ez? Orduan, hori da nik uste dut elikagai bankuek daukaten gabezia bat, edo kritiko dagoen jentea horregatik, ez? Eta gero, biltzen dituzte ikargarrizko biltegietan izaten dute genero hori, ez da? Biltegi hori zenbat kostatzen dira, nok ordaintzen ditu. Ematen dugun dirua, zer da, biltegiak ordaintzeko, ez? Orduan, hor badago jente bat kritikoa dena, ez? Eta orduan, zuk aipatu duzuna, ez da, publikoak izan beharko lukete, zer izan behar du, justizia ala karitatea, ez? Hor gaude beti, ez? Justizia eta karitateen arteko borroka horretan, ez? Eta nik uste dut, danok orain zabalagoa da behar bada horra jaten den jendea, jende mota esan nahi dut, baina asko eta asko etorkinak dira. Zergatik joaten dira etorkin asko, ez daukatelako zer jan, eta ez daukatelako lanik, janariak erosteko, eta zergatik ez daukate lanik, askok eta askok, paperik ez daukatelako, orduan hor badago, gurpil zoroan gaude, eta orduan prestakuntzarik ez daukatelako bere. Orduan, nik uste dut, papelak, esate baterako, papelak arinduko balira, papelen prozesua, eta etorkin horiek eta etorkinak ez direnak, baina batez etorkinak lan egiteko aukera izango balute, eta prestakuntza balute, errezago jango, nekezago beharko lukete alako karitatea, ez da. Eta, hastia badaukat Eduardo Galeanoren aipamen bat egingo dute erderaz dago, baina, a diferencia de la solidaridad, que es horizontal, y se ejerce de igual a igual, la caridad se practica de arriba a abajo. Humilla a quien la recibe y jamás altera ni un poquito las relaciones de poder. Hori da azkenean, zuk esaten duzuna, publikoa izango balitz, hor dago kontua. Nik errespeto guztiakin eta miresmen guztiakin voluntario lanari, ez dut inolako zerik entzen, baina nik uste dut, buelta bat eman behar zaiola, eta ez esan elikagaiak ez dute ematen, eta, buelta bat eman behar diogu honi, eta aztertu behar dugu, gogoeta bat egin behar dugu hori, esan duguna, es justicia y no caridad la que necesita el mundo, es justicia y no caridad. Nik esango nuke gauza batzuekin gertatzen den bezala,
lehenengo eta behin karga jartzen da gizarteen gainean, ez? Zuk ez duzu ematen, edo zagatik ez duzu ematen gehiago. Eta beste aldetik, horrekin batera, eske, etxe bizitza, hezkuntza, osasungintza eta elikadura, dira eskubideak ditugunak. Eta bermatuak izan beharko dira instituzioek bereien irantzunkizuna ematen. Eta hori da eskatu beharko duguna. Horregatik nik beti jartzen dut gainean publikoak izan beharko direla. Azken finera, publiko horrek egiten duena da eskubideak bermatu. Eta nork bermatu beharko ditu instituzioek, azken finean bestera guk egiten duguna da zuloak tapatu. Bai, beste galdeandorena esaten duen. La caridad es más noticiosa que la reivindicación. Orduan, claro, reivindikatu beharko genuke, ez da? Abertzen bat ematen duzuen, eta batzutan egoten direnean, bilketa egiten atean, fijatzen egun bezala egoten dira, kontrolatzen bezala zer usten duzun, zer ez duzun, ez da, mesedez, agian nenago atozuk egiten duzun kanpaina horrekin, ez? Eta agian ez daukate emateko. Ez dakit ez, baina egoten diran, pizka bat, nire violento eta guzti egiten zait, ez? Egoten diran, voluntarioak, ez? Lan onda egiten dutela, esan dudan bezala, baina. Eta gero, esate baterako, bideak zailak dira, ez da? Biderik zuzenena uste dut publiko diotzea dela, baina erdibide batzuk ere, egon daitezke, esate baterako, pentsa zenbat janari botatzen den eguneroan. Tonaka botatzen da, eskoletan. Hospitaletan. Jatetxetan. Jatetxetan, bai. Supermerkatuetan hori eman beharrean, zer egiten dute saldu, presio merkean eta iraungitzeta eta hurbil daukatenak, saltzen dituzte gainera, hori, badago datua, badaude hori estunik asmatu, hori irakurri egin dut, eta datu kontrastatua dira, ez da? Orduan, gero, supermerkatuetan, eta toki askotan, orduan, hori zegatik ez da hori bideratzen. Badaude egia esan alako ekimen batzuk ez da, nola deitzen dira, nebera solidariaz edo olako izozgailu solidarioak badaude, Galdakon edo Durangon edo badaude herri batzuetan, olako batzuk, Gipuzkoan badaude herri batzuetan. Eta, hor, azken baten bota beharrean, baina beste batzuetan, baina zerako tonak botatzen dira. Hori zergatik ez da hori antolatzen esate baterako. Eta gainera zen olako impacto ekologiko daukan. Ez da bakarrik zentsu horretan, baizik eta... Hori gainera, bai. Orduan esan nahi dut, erdibide batzuk erdibide batzuk edo atoztuta, ez publikotik hori bultzatu beharko lukete. Edo behintzat izan, arduratsuak, nik uste dute presioei mugak ipini beharko dietela. Hori da beste bat. Bai energiaren presioari, alokairuen presioei eta likaduren presioei, eta hori instituzioen eskuetan dauz. Bai. Eta nik uste dut hori izango zen pausu ausarta bat, baina ez dira kapasak, nahiago dute laguntzak emotea, edo lako eragileak laguntzea, benetazko neurriak hartu benetazko neurriak hartzea zaila dela. Denbora barik ezin dugu jarraitu, badakit gai honek askorako ematen duela, beste egun batean helduko diogu berriro ziurrenik, beraz, eskerrik asko Marisa eta Laitz, gurekin izateagatik, hurrengora arte, eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albisteekin, Irati Jarzak gidatuta.